Bideo tutorial honetan, autoebalatzen diren azterketak sortuko ditugu Google inprimakiak erabiliz. Berriki, Googlek aukera berri bat erantzi du bere inprimakietan. Orain, ohiko galdeketez gain, autoebalatzen diren azterketak sortzeko aukera ematen du. Hau da, ikasleak test edo azterketa bat bete ondoren, erantzun zuzena, okerra, ikusi ahal izango du, puntuazioa eta abar. Beraz, bideo tutorial honetan hori nola egiten den ikasiko dugu ondorengo urratsak emanez. Hasteko, inprimaki bat azterketa bihurtuko dugu, erantzun zuzena hautatuko dugu eta puntuazioa emango diogu, erantzun zuzen horri azalpenak ere erantziko ditugu, irakasleak ikustiko du erantzunak eta kudeatu egingo ditugu eta ikasiko dugu azkenik baita ikasleek nola ikusten dituen bere erantzunak eta besteenak eta beste aukera batzuk ere nola dituen. Hasteko Google inprimaki bat sortuko dugu. Horretarako gure Google Drivera joango gara eta bertan berrian gehiagon Google inprimakiari emango diogu. Ikusten dugunez, Google inprimaki ohikoa zabaltzen zaigu, izena ipiniko diogu. Adibidez, Europako hiriburuak eta ezarpenetara joanez, ikusiko dugu orokorra, aurkezpena eta azterketak aukerak ditugula. Oraingoz, azterketa aukera hori gaituko dugu eta esaten digu ia noiz nahi dugun ikasleek edo ikustea kalifikazioa bidali bezain laster edo geroago guk eskuz berrikusi ondoren emaitzak eta bat. Oraingoz bidali bezain laster honi emango diogu. Horretaz gain, hau ikus dezakete erantzun dutenek. Hautatuko dugu ia gaizki erantzundako galderak ikustea nahi dugun edo ongi erantzundako galderak edo gehieneko kalifikazioak. Beraz, guk momentuan denak ikustea nahi dugu eta lasi utziko dugu. Aukera ezberdinak ikusi ondoren, gorderi emango diogu. Jarraian, galderak ipintzen joango gara. Gehitu eta galdera adibidez, zein da Italiako hiriburua? Paris, Berlin, bigarren aukera, hirugarrena Erroma adibidez. Eta kasu honetan ikusten dugu erantzunen gida zabaldu zaigula edo aukera ematen digula. Zabalduko dugu eta ipiniko dugu erantzun zuzena. Kasu honetan Erroma izan litzateke. Eta gehitu erantzutan erakutsi beharreko oharra. Adibidez, erantzun okerrak klik eginez, oker erantzun dutenei zer erantzungo diegun ipiniko dugu. Adibidez, ez dugu zu asmatu ikusi ondorengo bideoa. Hementxe esteka, Europako hiriburuak adibidez, eta gehitu egingo genuke, eta gorde. Berriro ere editatzen badugu, ongi erantzundako galderei beste feedback mota bat eman diezaiekegu adibidez. Ederki. Hemen ere esteka gehitzeko aukera izango dugu, edozein modutara gorde egingo dugu erantzuna. Jarraian, eman nahi diogun puntuazioa gehituko dugu. Adibidez, 10 puntu ondo erantzuten baldin badute. Beste galdera bat gehituko dugu plus ikurrari emanez. Zein da Frantziako hiriburua adibidez, baina aukera anitzekoa egin ordez erantzun laburrekoa egingo dugu. Erantzunen gida klik egin, gehitu erantzutean erakutsi beharreko oharra. Paris da hiriburua adibidez eta berriz ere nahi izan ezkio esteka bat gehituko dugu. Hementxe ipin dezakegu. Ikusi bideoa, gehitu eta gorde. Eta horrelaxe jarraituko genuke puntuazioa emango diogu eta horrelaxe jarrai dezakegu galderak sortzen bukatu azterketa bukatu arte. Begitxoari emanez ikusiko dugu orain arte
Nola ikusiko luketen ikasleek gure azterketa? Ikaslei azterketa bidali aurretik ezarpenak zehaztuko ditugu, kasu honetan orokorrean komeni da hautatzea ia bilduko dun automatikoki helbide elektronikoa, orduan hemen klik eginez, ba, beti. Horrela jasoko ditugu ikasle guztien helbideak. Baita muga dezakegu ia ikasleek erantzun bakarra edo gehiago eman dezaketen, klikatuko dugu erantzun bakarra eman dezaketela, eta erantzuten duten erabiltzaileek ipiniko dugu ia nahi dugun editatzea bidali ondoren edo ez. Hori desgaitu egingo dugu eta bai utziko dugu ba, ikasleek ikus ditzaten ba, laburpen diagramak eta testu bidezko erantzunak. Aurkezpena ere nolako izango den hautatu dezakegu, adibidez oso luzea baldin bada ikasleek ikus dezakete erakundeen garapen barra ikusteko zenbat falta zaien amaitzeko edo nun doatzen, eta beste aukera interesgarri bat da nahastea galderen ordena, ba, buruz ikas ez ditzaten galderak adibidez. Azkenik, esan dugun bezala, gurea azterketa motako Google imprimati bada, eta argitaratu nahi dugu kalifikatzea bidali bezain laster. Badago beste aukera bat, eta da, eskuz errepasatzeko aukera emango digunez imprimatiak edo azterketak, ba, geroago eskuz berrikusi ondoren bidaltzea erabaki dezakegu. Edo nola ere, ikasleek erantzuten dutenek edo, ba, gaizki erantzundako galderak ikus dezaketen auta dezakegu, ongi erantzundakoak, eta gehieneko kalifikazioak. Guk hirurak utziko ditugu. Behin ezartuen guztiak ondo definituta, gorde egingo ditugu aukera. Behin testa edo azterketa osatu ondoren, bidali egingo dugu, beti bezala helbide elektronikoa ipiniz bidal dezakegu, edo hementxe dugu esteka, bete dezaten, laburtu ere labur dezakegu, esteka hori, edo gure Moodleko ikastaroan txerta dezakegu edo beste blog batean eta abar. Bidali aurretik pertsonaliza dezakegu kolorea, galdetegiaren kolorea edo beste goibururen bat ipin dezakegu. Hauxe adibidez. Eta orain bidali egingo dugu. Ikasleek horrela ikusiko lukete, beraien erabiltzaile izena erregistratuta geratuko dela ogarbidez esango zaie, eta erantzun dezakete. Adibidez, zein da Frantziako hiriburua, Paris, zein da Italiakoa, Erroma. Eta bidaliri emango diogu, eta eak erantzunen kopia bat jasoko dute. Baita ikus dezakete puntuazioa. Ikusiko dute puntu kopurua guztira 10 dala, 20tik, eta kasu honetan zein da Frantziako hiriburua ere, Paris da hiriburua, eta bideoa ikusi ahal izango dute. Ikasleek aurreko erantzunak ere ikusi ahal izango dituzte, ba, 3-4 erantzun daude, eta batzuek eta bestek zer erantzun duten. Irakasleoi dagokigunez, erantzunak ikusi ahal izango ditugu, bai laburpen orokorra, estatistikak eta hortxe ditugu, guztizko puntuen banaketa, maiz edo gaizki oker egiten diren galderak ere edo erantzunak ikusi ahal izango ditugu, eta denen puntuazioak. Hemen txe dugu informe osoa. Banakako informeak ere ikusi ahal izango ditugu, erabiltzaile ezberdinen baitan, orduan bakoitzak zer egin duen, eta eskuz banakako oharra ere gehitu ahal izango dugu. Honela, inprimatu ahal izango dugu, hurrengo ikaslera pasa, ezabatu, eta bat. Eta beti bezala, Excel horri batean geratuko dira jasota erantzun guztiak. Hementxe dugu, kalkulu horri bat sortuko du, Europako hiriburuak eta erantzunak, eta gure Google Drivean topatuko dugu.
sortu, hementxe ikusi ahal izango ditugu ikasleen izen guztiak, ordua eta bat, eta erantzun guztiak. Horretaz gain, jaso posta elektroniko bidezko jakinarazpenak erantzun berriak daudenean, klikatu dezakegu hori, gaitu ala desgaitu, deskargatu ditzakegu erantzun guztiak edo inprimatu edo ezabatu erantzun guztiak. Ikusten dugun bezala, Googleek bere inprimakei erantzun dien funtzionalitate berri honek, aukera anitzak ematen dizkigu, eta oso erreza egiten du test moduko azterketak edo sortzea. Bideo tutorial honetan, Google inprimakiak erabiliz, autoebaluatzen diren azterketak nola sortzen diren ikasi dugu. Erantzun zuzen hautatu dugu eta puntuazio bat eman diogu, azalpenak ere erantzi ditugu, eta irakaslearen eta ikaslearen ikuspuntutik erantzunak nola kudeatzen diren ere ikasi dugu. Baus izan da guztia, espero dugu baliagarri izatea. Hurrengora arte!